Gaua heltzen da eta ohartzen zara ez duzula bazkaldu. Egunak badoaz eta zure gogoa ezer kase aldu. Asteartea baino ez da eta asteak 5 egun luze dirudi. Gauarekin polizia dator eta amorrua, Mina, nazka, basakeria. Egunarekin datoz etxegabetziak. Amorrua, mina, nazka, basakeria, erailketak, bortxaketak, irainak, erasoak. zerrendatzen dugu miseria. 50 urtez, itxaron beharko ote diogu geuk ere soseguari langile zaharraren gixara. Eguzkia hartu artean, zerbaiten esperoan. Borrokarako molde berrien ta zaharren azterketa, irrazkeria erreformisten behin betiko bazterketa, galbae baten modukoa da gizaldien lasterketa. Aieru baten eroalengu joangoaz zangarteka, gaurko urratxek letorkenaren erne mina dakarteta. Borrokarako molde berrien ta zaharren azterketa, irrazkeria erreformisten behin betiko bazterketa, galbae baten modukoa da gizaldien lasterketa, aieru baten eroalengu joangoaz zangarteka, gaurko urratxek letorkenaren erne mina dakarteta.